Herritarrekiko harremanetarako kontseilaria Ana Ollok nabarmendu duenez, oroibidea, memoriaren bidea Nafarroko Memoriaren Institutuak bere sorreratik erregistratu eta bildutako ahozko memoria jasotzen duen web ataria proiektua aitzindaria da estatuan eta nazioartean. Garrantzi handiko ekimena da 1936ko estatu kolpearen eta diktadura frankistaren ondorengo iragan traumatikoari buruzko memoria konserbatzeko eta zabaltzeko azaldu du. Horrez gain oso tresna garrantzitsua da iragan hurbilari buruz ikertu nahi dutenentzat eta lehen mailako hezkuntza baliabide bat belaunaldi gaztenak iragan hori buruzko gogeta kritikora hurbiltzeko gehitu du. Kontseilariak azpimarratu du Nafarroa dela azken batean bere lurraldeko memoria historikoari buruzko ikerketa proiektu guztiak atari bakar batean integratzen dituen lehenbiziko erkidegoa. Ildo horretan, gogorarazi du ataria frankismoak zabaldutako indarkeria eta errepresio mota guztietako biktimen inguruan egituratuta dagoela eta persona bakoitzari buruz eskuragarri dagoen dokumentu, soinu eta ikus-entzunezko material guztia aurkezten dela. Horrela gaur egun 22.742 harreman ditu biktimen eta dokumentuen artean. Azkenik familiak jasan duten indarkeriaren memoria gizartearekin partekatzea erabaki duten persona guztien konpromisoa aipatu du. Atxiloketak, hilketak, humilazio publikoak, espoliazioa, beldurra, aurrera egiteko zailtasunak. Baina baita memoria hori bizirik mantentzeko duintasuna defendatzeko eta gizartearen errekonozimenduaren alde borrokatzeko konpromisoare amaitu du esanez. Josemi Gastonek bere aldetik gaur egunera arte emandako pausoez hitz egin du. Lehenik bilatzaile bibliografiko bat gehitu du aintzindari hori ere, memoria historikoari buruzko Nafarroko historiografiako 40 lanetan personen eta toponimoen erreferentziak bilatzen dituena. Ondoren Nafarroko ahozko memoria 161 elkarrizketatik hautatutako 1200 zatiren bidez. 1936ko estatu kolpetik aurrera, Nafarroan piztutako indarkeriaren testigantza ematen dutenak. Gaur aurkeztuko dugun hurrengo urratsa hau adierazi du Memoriaren Nafarroko Institutuko zuzendaria jauzi kualitatibo handia da Nafarroko Memoriaren Institutuaren berezko memoria ondare naiz Nafarroko beste memoria erakunde eta proiektu batzuen integratzea proposatzen delako. Hala nola, Nafarroko Memoria Historikoaren dokumentu funtsa, hobien mapa edo Arantzadi Zientzia Elkartearen txostenak.